Mozambike gerra bukatu zen ezkero hobera dijoa. Oraindik ikaragarrizko lana dago egiteko, oraindik oso bian dago, baina azpiegituratan, osasunean, hezkuntzan, inkluso gobernazioan o gobernuaren efikazian hobera dijoan herrialdea da. Gu hasi ginen Marrupan, Mozambiken. Marrupa dago Niasako probintzia. Niasako probintzia dira 15 distrito bakotxa gutxi gora bera Euskal Herrin tamainakoa. Bai? Garai hartan, 15 hoitan, 2 bakarrik zeon medikua. 3 bakarrik zeon batxilergoko eskola bat. Oain denetan bada gutxinez, batxilergoko eskola bat. Telefonoik inunetzan, oain distrito danetan, antena behintzat badago. Gutxi hobetu dana denbora honetan da nekazaritza. Eta gutxi hobetu da, ez delako batera inbertitu. Marrupan, azkeneko urtetan, egin da hospital berri bat, ia $5 milioi. Egin da batxilergoko eskola berri bat, $2 milioi. Niasa guztien ureztapen sistema bat ez da ere iki. Nekazaritza, da pixkat atzera gelditzen nahi dena, ez delako oso lan gutxi iten nahi delago. Gu beti atu garapen ekonomikoan, bere garen bide mordoska genuen, mikroenpresakin ere aritu ginen, oain ere bat nekazaritzan zentratuta gaude, nola esan nuke, oso ondo funtzionatzen den formula bat badaukagu ja, orduan, oain asmoa da formula zabaldu, jende gehiago horren gana iristea, eta ja antigüedade pixkar dutenekin teknikatan sakontzea. 14.000 baserritar familiatu dira, fomento diferentetan parte hartzen. Famili individualak izan dira 11.000 inguru. Zergatik familia batzuk gauza bat baino gehiotan hartzen dute parte. 14.000 familioik intuzten 1.700 hektare ureztatuta, 4.000 hektare baino gehiago sekanokoak. Hau dena da gauza berria, lehen egiten zutenetik gainu. Lehen egiten zuten egiten jarraitzen dute eta ze gehiago egiten nahi dian. 1.700 hektare ureztatuta, 4.000 hektare sekanokoak, eta horko diru sarrerak izan juzte ia 4 milioi euro. Horrek esan nahi du, Mozambikeko terminoetan dela praktikamente 4.000 personantzako lanpostuak sortu balira bezala. 4.000 lanpostu sortzea, batere lanpostu. Kontuetan hartu Mozambiken, 13 milioi persona daude lan itxeko edadian. Milioi batera ez da iristen lanpostua duna. Beste 12 milioiak bizidia bakotxak aldun bezala. Gure aurrekontua joan den urtean izan da gutxi gorora 750 milioi euro izan dira, eta hortik gero baserritarrek 4 milioi euro zituzte. Horrek esan edu, norbaitek mundukideri eman dion euro bakotxeko, eta Mozambiken gastatu dugun euro bakotxeko, lortu dugula baserritarrek 4 irabaztea. Hobetuz dijoa erlazio hori, eta gure asmoa da hurrengo urterako, euroko 7 euro lortzen dira. Norbaitek euro bat bidaltzen duneko, lortzen duen baserritarrek 7 irabaztea. Eta epe luzera, ez dakigu 5, 7, 10 urteko plazoan, lortu nahi genuke gutxinez baserritarren erdiak, lortzen dugun baserritarren erdiak behintzat soldata minimo baten ekibalentea edukitza. Gaur egun horren oso azpitik daude, pasatzen txugun, miseriatik esan digun, pobrezira.